Gaur egun bizi dugun krisi klimatiko, ekologiko eta sozialaren aurrean, balda desazkundea ez den beste irtenbiderik, ekologia, feminismoa, burujabetza, nola egin jasangarriago eta bizigarriago mundu hau. 14 ditu, zientzialari, aktivista eta eragileek idatzitako 11 artikuluk osatzen dute zebakia. Unai Pascualek gobernantza eraldatzaileaz dihardu, Mirene Begiristainek ekofeminismoaz, Artur Elosegik ingurune naturalen etorkizunaz, eta Ane Zabaleta eta Iñaki Antiguedadek ur berdearen garrantziaz. Tokiko adibidetara etorriz, Belen Hausejok Nafarroako uraren kudeaketa aztertzen du, Lorea Floresek abeltzaintza industrialaren kasua, berezikin Kaparrosoko makroetxaldearena, eta Sabine Endara eta Xabier Alrusetek bizi mugimenduaren ekarpena Ipar Euskal Herrian. Eta Euskal Herrian abian diren alternatiba gisa, Jauregia baserria eta elikadura ekologikoa, Lurgaia Fundazioa eta basoren berreskurapena, usurbil atezate eta hondakinen kudeaketa, eta goien ertaldea eta energia berriztagarriak. Egunen gurpilean sailean, Maialen Akizu kulturan, Jaime Altuna soziolinguistikan, eta Inigo Martinez Peña glokalian. Eta berrikuntza modura, kontrazalean kolaboratzaile berria, Don Campistron, bere lehenengo irudiarekin.